Gabon, alegi, duela hilabete terdi inguru hasi genuen Gipuzkoako herriarteko bertsolari txapelketa eta horren barruan gure eskualdekoa, Tolosaldekoa. Ordutik hainbat bertso saio izan dugu gure eskualdean. Poliki-poliki kanporaketa erabakitzen ari da, eta bi asteren buruan jakingo dugu zein izango den Gipuzkoako herriarteko bertsolari txapelketan gure eskualdea ordezkatuko duen taldea. Bigarren finalerdia izango dugu gaurkoa. Irizuztabarrenegi kanporatzetik datorren Boskatu eta Bila Amasa kanporatzetik datorren Aiztondo taldea izango ditugu aurrez aurre. Gaur irabazten duenak finalean zai izango du Beasti taldea. Eskerrak eman alegiako gaztetxekoei aurreko kanporaketan bezala xelekoa prestatzeatik. Beraz, aipatu bezala, bi talde izango ditugu aurrez aurre, Boskatu taldea eta Aiztondo taldea. Honakoak dira bertsolariak. Boskatu taldetik, Eneko Ontxalo Sagastume, Iker Arandia Mendizabal, eta Egoi Irazuztabarrena Garmendia. Aiztondo taldetik, Oibar Olano Goikotxea, Beñat Zeberio Mateos, Amaia Agirre Arrastoa, eta Unai Mendizabal Jauregi. Jarraian, bertsolariek gaur egin beharko dituzten ariketak azalduko dizkizuet. Azken ariketan izan ezik, beste guztietan, talde bakoitzeko ordezkari batek kantatuko du. Hau da, ez dute bertsolari guztiek egingo ariketa hori, taldeko kide batek baizik. Binaka gaia eman da, 8ko handian 3 bertso. Binaka gaia eman da, 10ko txikian 3 bertso. Binaka gaia eman da, 8ko txikian 3 bertso. Bakarka, oinak eman da, 8ko txikian 2 bertso. Bakarka, oinak eman da, abanera doinuan. Bakarka, lehen puntu eman da, 3 bertso, 8ko txikian. Binaka, gaia eman da, kopletan. Bakarka, amaierako puntua eman da, 2 bertso, 8ko handian. Eta azken ariketan taldekide guztiek hartuko dute parte. Gaia eman da, puntutan egin beharko dute. Bertsolarien lana epaitzen, 3 epaile izango ditugu gaurkoan. Boskatu taldeko Aratz Irazuztabarrena, Aiztondo taldeko Igotz Alkorta, eta Oriako Iturria taldeko Imanol Artola Felix. Epaileek ariketa bakoitzaren amaieran erabaki beharko dute ariketa horren puntua nori eman. Beraz, 9 ariketa izan da eta 3 epaile, 27 puntu daude jokoan. Gehiago luzatu gabe, entzun ditzagun bertsolarien agurrak. Horretarako altxa Boskatu taldeko bertsolariak. Eneko Ontxalo, Iker Arandia eta Egoi Irazuztabarrena. Ale gitarrak geragu, txapela degu helburu, Aiztondokin buruz buru, pasako gera seguru. Boskatu, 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 ieu! Aiztondoko taldeak denak esatan egar, talentu gutxi daukate, lehen saioan empate, gaur galdu egin behar. Gai jartzaile bat dute, infiltratu antzeko,
Ustez hain talde bikaina lau elkartu behar baina guri kontra egiteko. Nun nago, Jesus Mari, Larraulaldeko gizona, beldurtu egin altzea, gaur etortzeko onea, ez altzinen bainona. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira bat irabazi bare. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira, irabazi bare. Alegin bukatuko da Aiztondoren historia, hilerrian prest daukagu lauentzako hilobia. Denok dakigu irazugu kinbeldurtuta dala, ta garaiz retiratu da bai Napoleon bezala. Amaia haritzen bada kai jartzaietzan antzera, puntu bat eskatu eta botako du abanera. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira bat irabazi bare. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira, irabazi bare. Garai baten tonto kalen bizi izan duzan mendi, gaurkoan bigarren aldiz baiez biali hemendi. Oi barrik ederki dakik alegin gaizto gehala, lehen arrebak endu genin ta oaingoan finala. Beñat matematikari ez tegu Pitagoras nio, katetotik gehiago dauka hipotenusatik baino. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira bat irabazi bare. Aiztondokoen pare, gaur egun asko dare, kalera joango dira, irabazi bare. Boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu, boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu. Txapelketari esan nahiean adio, datoz birretiratu ta bi bekario, gusaiatuko gera serio, serio, herritarren aurrean zer remedio, boskatu Aiztondori latza emango dio. Boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu, boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu. Gaur gainezka daukagu bertso kazuela, gaztetxea delako gure zartzuela. Jakin leia honetan denok bat garela, jo ezazu etxalo aurrekon bezela, gora alegieta goza zazuela. Boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu, Boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu. Boskatu, boskatu, bertsozale bozkatu, boskatu, boskatu, berriz ere bozkatu. Aiztondo taldeko bertsolariak, Oibar Olano, Amaia Agirre, Beñat Zeberio eta Unai Mendizabal.
tirikiten nairuta morena, porro bat txokolate asteko onena. Tirikiten nairuta morena, porro bat txokolate asteko onena. Gabon denoi gugera aiztondon elite, zizurkil aste asu talarraul zepike, baino alegiarron erdik ez dakite, tonto kaletik kanpo zerbait badanike. Tirikiten nairuta morena, Google Mapsen begiratzea dezue honena. Tirikiten nairuta morena, Google Mapsean begiratzea honena. Gure Amaia Agirre jaiozan urtian, Frankok jada 2 urte zemazkin lurpian. Ikusiz gaurretzela eszenatokian, Jesus Mari lesionauzun derrepentian. Tirikiten nairuta morena, bankillon utzi degu bertsolari honena. Tirikiten nairuta morena, bankilloan utzi degu bertsolari honena. Beñat matematikan, frikitan, frikina, ta oibar egurzale eta arotz fina, neurtuta moztu obra bat, dakarte jakina, boskatuntzat kaja bat neurrira egina, tirikiten nairuta morena, hiru senyorito ta senyora gorena, tirikiten nairuta morena, hiru senyorito ta senyora gorena. Bersolari honen ez gatoz osatuta, tonto kaletik hanguk gutxi daukaguta, boskatu gure pare ezote damututa, mendi alegikua zala pentsatuta, tirikiten nairuta morena, txintxarriak astintzen asiai aurrena, tirikiten nairuta morena, txintxarriak astintzen asiai aurrena. Alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu taire. Hiru txintxarritxuak datoz xalo-xalo, errimatzen dakiten nork daki auskalo. Irazusta barrena, arandia eta ontxalo, penagatik badare, joiezu etxalo. Alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu taire. Kale beran kantatu, nun behin eta ara, hortik animauzian, bertso eskolara. Ez due aukerarik, zer egingo da ba, gure gazteena haien referente bada. Alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aldegin taire, alegi txikitu aire. Gai jartzaile zan baten, seme da eneko, ta egoi epaile oi,
baten oino ordeko. Ikerrenak aitzene, lotxatzeira lepo, frustrazio gehiegi onak izateko. Alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aide. Hau ez da partidu bat, bi alkarren kontra, oita bi tanto ez daude, hau ez da pelota. Oiek ulertzeko zan, hola azalduta, alegileen botian etzango deguta. Alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aldegin taide, alegi txikitu aide, ole! Hasi gaitezenpa ariketa puntuagarriekin. 8 handirako altxa boskatu taldeko Eneko Ontxalo eta Iztondo taldeko Unai Mendizabal. Lankideak zarete. Eneko, jabetuta zaude Unai laneko orduetan ordenagailuan bideoak ikusi, jendearen sare sozialak kuskusiatu, erosketak egin, eta bestelako kontuetan ibiltzen dela. Gaur nagusiak lan erritmoa azkartu behar duzuela esan dizue. Ez zaretela helburuak betetzen ari. Eneko hasita, 3 abertxo 8 handian. Nagusi jauna etorri zaigu, gaurkon herritan errege, hasieratik garbi utziaz, zareten ere titere, ala esan du lan azkarrago, egiten badegu hobe, aizu ez dugu bat erresa zulanen astea ere. Instagramean 8 histori, hashtag ez ditut zabaldu, ta ganbarako patinetea, Walapopen bidez saldu, errimua pixkat azkartutzeko, naiz agindua bialdu, nahiago nuke baino ezin det, denbora azkarrago galdu. Oso tristea ez aldau nahi, egin behar ta egin eza. Ura pasatu aurretik nola, egin behar degun presa. Nagusi jaunak ala sartu du, aldamenetik anpresa. Zugisakokin zaila daukagu, altxatzen gure enpresa. Guk bakarrikan mugitu behar, ote dugu bagurdia, egia esan, ez zait batere, gustatu zure irudia. Beti isilik, beti lanean,
Zu horren zera zuria, jarrai ezazu miazkatuaz, nagusian ipurdia. Lan egindako zure orduak, aizu ez dauzkagu gizen. Bideo denak ondo ikusi, horretan duzu askisen. Zure nekea alpertasuna, pentsatzen hasia nintzen, Amaiagirren gai batean, aizu ez dira kabitzen. Naio zenuke edukin ere talantea tapatxara, izarditan blai pasa beharrean bai eguna eta bai gaba. Irabaziak haunditu nahian, baldin bada ez da traba, zu bezelako langile gehiago, kontratatu ditzala ba. Bigarren ofizioa 10 txikian osatuko dute. Altxa, boskatu taldeko Egoi Irazustabarrena eta Iztondo taldeko Amaia Agirre. Egoi eta Amaia, bikotea zarete, alokairuan bizi zarete pixu batean. Berriz ere igo dizue errenta jabeak. Amaia, beste pertsona bat pixuan sartzea proposatu diozu Egoiri, alokairua ordaindu ahal izateko. Amaia hasita, Iruna bertso 10 txikian. Lehen 600 euro ziran, orain ia 1000. Lagun artean bizi da nere kuadrilla, eta egin nahi dizut eskaera umila. Sardezagun lagun bat jatorra hurbila, hori bai baldintza bat neska izan dadila. Hori bai baldintza bat neska izan dadila. Beste pertsona sartu, ez deu diru askita, noski zuzeralako moderna artista, ba nik ideia oidet gogoko erdizka, ezote deu galduko, guk elkarren pista, ta horrekin batera mantentzen den txispa. Ta horrekin batera mantentzen den txispa. Trio batek ez dauka, nahiaina bertute, poligamiak naizta izan 1000 entzute,
zurekin egoi badet, nik aski disfrute, baina ezinean gabiltz badakizuzuke, gasa moztuko igute gure txispan truke, gasa moztuko igute gure txispan truke. Ta ona datorren neska, noiz da agertuko izan nahi nuke nike, horretxen lekuko, honek ezote ditu horren beste truko, beste baten azalaizuk egin nahi uko, baino amaia igual nik ez eta guantauko. Baino amaia igual nik ez eta guantauko. Bideratu dezagun sukalde txokora, jarbeza bazkaria eta labadora, zuk aguanta artean oetik kanpora, diruz ekarriko du biontzat mejora, eta lasai postrea lasai nere kontu izango da, postrea lasai nere kontu izango da. Postrea zure kontu, ideia aparta, baina mesedez hori gaur hemendik aparta. Txispa galduko dugu hori hola data, gogoratu zazuzuk amaia gaur data. Txispa galdu genuen eguna hau data, txispa galdu genuen eguna hau data. Zortziko txikiarekin jarraituko dugu orain. Altxa horretarako Boskatu taldeko Iker Arandia eta Aiztondo taldeko Oibar Olano. Iker, ikasketak amaitzear zaude eta diru pixka bat atera asmoz, asteburuetan taberna batean lanean hasi zara. Bigarren eguna duzu gaur. Larunbat gaua da eta taberna garaiz itxi nahi duzu. Garbiketa lanei ekitera zoazela, han azaldu da Oibar, zure aita. Bere lagunekin elkartean afaldu ostean, azkena hartzera. Ez dute etxeratzeko gogo handirik. Nik garaiz itxi nahi nun, gaurko hontan barra, ez talako geratzen pertsona bakarra, lanean atxu eta aguantau beharra, aitarentzako ez da piura eharra, aitarentzako ez da piura eharra.
Hain berandu ez tegu, ez aldia amarrak, ta eskoba pasatzen, hortxe da bilaurrat, baino alare aspertuta, iruditutzen zat, aizkenekoa datatera Kuba Martini bat, aizkena datatera Kuba Martini bat. Orainzuk kubata bat, eta lendik 10, aho ertzean ere, dezu nahiko apar, ezote zabiltzan zu, banastu xamar, famili bazkaria daukagu guk bihar. Famili bazkaria daukagu guk bihar. Baino atia ikusi duta, ez aurpegi alaiz, lehenagore esan dit, uaindik dek garaiz. Nere tankeran eorri, tristetzen asiaiz, ikezpade gogorik neoni sartuko naiz, ikezpade gogorik neoni sartuko naiz. Zu sartuko zinake, ta ez edan ura, orantxe zaudelako, nahikoa gustura, bada jakin ezazu, ta ez egin duda, ingot ikas bidaia, aitaren kontura. Ingot ikas bidaia, aitaren kontura. Generazioetan bajatzen nibela, itxiegin nahi du bilar, ahia bestela, tonto kalian gaude, tontuak bezela, aiba gaztetxiare ikita dagoela, aiba gaztetxiare ikita dagoela. Ofizioak alde batera utzita, bakarka hartuko ditugu orain bertsolariak. 4 oinak emanda, aritu beharko dute. Hortarako altxa, Aiztondo taldeko Beñat Zeberio. Hona hemen, lehenengo bertsoa osatzeko oinak. Zale, kale, logale, seinale. Zale, kale, logale, seinale. Bilbon ikasten dut ta naiz parranda zale, atzo parranda inta gaurkoan logale.
Naiz hori izaten den, naiz hori degun saio txarraren seinale. Espero gaurko hontan ez zitea kale. Eta bigarrenerako oinak, presa, promesa, babesa, sorpresa. Presa, promesa, babesa, sorpresa. Bertsoak botatzeko jo nolako presa, naiz amarin dioten, naiz ta irabazteko amain promesa, aurrekon eman zuten orkoek sorpresa, alegin dutelako gaztetxean babesa. Etorri orain, boskatu taldeko egoi, irazuztabarrena. Hauek zure oinak. Xamurra, egurra, beldurra, agurra. Xamurra, egurra, beldurra, agurra. Gaur bota degunean, hirurok agurra, hauek sentitu dute, hanketan beldurra. Eman behar diegu Jesusen egurra, gurentzat izan bedi garaipen xamurra. Bigarrenerako oinak, arazo, jaso, eroso, inozo. Arazo, jaso, eroso, inozo. Hemen sentitzen gera, gu horren eroso, ibaziko huelakon, datoz lau inozo, ta bertso bat osatzen 11 arazo, esan bezala behaue ikiarrie jaso. Bakarkako lan egin segituz, oinak emanda abanera doinuan aritu beharko dute bertsolariek. Ni bertsolaria kantatzen ari den bitartean, oinak esaten joango naiz. Oin hoiekin bertso osatu beharko dute. Etorri, boskatu taldeko Eneko Ontxalo. Pixka bat kokatzeko gaie munduko egoera. Bazterra. Bomba batek jomen du, Ezkerra. teran aldean bazterra, eta horrekin minduta Liderra. Euskal Herrian ezkerra, baina Amerikako Trump Bunkerra. badegu mundu liderra, eraiki beharko dugu Ankerra. gaztetxe azpin bunkerra. Hau etorkizun tristea, Okerra. hauxe da patu ankerra, ta nola zuzen gentzake Ederra. guk etorkizun okerra.
horren triste dagoena, gerra, noizbait bihurtu ederra. Denok geldituko degu, hain injustua den gerra. Bigarrenerako oinak, lehenengoa, albistea. Aiatola hiltzutela, Tristea, antxelen albistea, batzuentzako polita, bestea, besteentzako tristea, Talibanoko Hezbola, kostea, aipatu nahi dut bestea, hildakoz neurtzen badegu, ustea, gerra hankerren kostea, gelditu behar direla, ostea, hori da nire ustea, tristea delako gerra, askea, gogorragoa ostea, eta Palestina ere astea, izango bada askea, derrigorrezkoa degu, denok borrokan astea. Etorri orain, Aiztondo taldeko Unai Mendizabal. Hauxe gaia, umetako oroitzapenak. Atarira. Oroimenak naramaki, Bira. gure etxeko atarira, atia eta amaren bueltan, Segida. horren beste gira bira, geroa naizarrenari, Erretira. eman nahiean segida, lenda biziko parranda, Desira. lehenengo erretira, lehenengo kalimotxoa, Begira. lehenengo sexu desira, atearen iskinetik, Dizdira. zaharragoei begira, aur baten ilusioa, Dira. begietako diztira, oroitzapen ederroiek, ahaztu ezinak dira. Bigarrena, eskola. Pentsa umetan gustora, Kaiola. joaten nintzan eskola, baina DBH garaian, Kontrola. bilakatu zen kaiola, eunero etxeko lanak, Inola.
eta astero kontrola, denak txintxo egiterik. Kirola, Zuek ez uste inola, arratsaldetan motxila, futbola, erantzi eta kirola, denean kaskarra nintzen, gola, futbola, pelota edo futbola, azkenean neburuai, axola, neuk sartu nion gola, baino bertsotan ona naiz, ta horrek ez dio axola. jarrai dezagun puntu erantzunekin, Altxa, Aiztondo taldeko Amaia Agirre. Hauxe lehen puntua. Umeak gazteleraz gerota gehiago. Ta ni ama bezala kezkatuta nago, ta irakasle bezala ere bai akabo, berriz ere oinarrira bueltau beharra dago. Bigarrena, pantailetako hizkuntza sarritan eredu. Inglesa eta erdera ederrak gaudegu, TikTok edo YouTube aizen bat ernegu, baina oraindik zerbait lortu dezakegu. Eta azkena, bizi berritzerako zein da errezeta. Euskeraz derrigortzen, astea tarteka, bestela ezingo zaio, honi eman buelta, haundiak maiz txikia irensten dueta. Etorri orain, boskatu taldeko Iker Arandia. Hauxe lehenengo puntua. Gimnasioak daude bete eta zeharo. Gazte jendea bertan, gerozta gehiago, apartean utzita gintonik ta trago, ni ere bukle hortan murgildurik nago. Bigarrena, kirola ere egin behar da neurrian. Ta ez dugu betetzen guk hori agian, ez baitegu egiten aldian,
Ohitura hori ere bada alegian. Eta azkena, kirolari eman da biziote zera. Bai kirola baitegu nelen aukera. Osasuntxu eginaz bizitzan aurrera, horrela soilik heldu leike bukaera. Eta segidan kopletako ariketari ekingo diogu, hortarako etorri, Boskatu taldeko Egoi Irazustabarrena eta Aiztondo taldeko Beñat Zeberio. Hauxe kopletako gaia. Boxeoak berpiztu aldi moduko bat bizi du gazte jendearen artean. Lagun artean aipatu eta izena eman duzue. Guantea jantzi eta aurrez aurre jarri berri zarete. Hasi Egoi. Boxeoaren berpiztu aldia dela eta guantea jantzi eta aurrez aurre jarri dira. Irakaslea galdezka daukat, zer degun ezker krotxeta, banik askozaz nahiago det, nere amonaren kroketa. Ni gaur fuerte jotzeko nator, aizu egidazu kasu, ze azkeneko parranda hortatik bosku bat azordizkiazu. Boxeon hasi behar degula Beñak ta biok pim pam pum, ba entrenatzeko aurrenengo abiok kontra egin dezagun. Lagunekin boxeo itera, egin nahi genuen pina. Baina ostiaka hasi gera zapaldu ostean rina. Asarre jarri zaigu orain Beñat aramekauen dio, barrabietan ostiko ematek Beñat ez dula balio. Joe oizen nire estrategia aipena eman ditzera, urrengo baten hobea degu ordun jun kickboxinera. Beñatetan itxikitatik bai oso lagunak gera, baina rin baten lagun guztiak doaz horko bazterrera. Ez du kasko bat sekula jantzi, ez bizikleta ez korrika, baina gaur bazpare beldurtuta dago kaskoa jantzita. Begi ondoa Beñat daukazu, zuk moretuta bezala, ez aldakizu martxoak 8 lehengo astean zala. Oazen orain trago bat hartzera, nik gaurkoz nagota bapo, kubatan izotza begin jarri behar moreto jantzako.
Amaierak eman da jardutera goazoain, azken puntua eman da. Etorri Aiztondo taldeko Oibar Olano. Hauxe lehenengo bukaera. Gaurkoan ere berandu dator Aldirietako trena. Gaurkoan ere berandu dator Aldirietako trena. Zazpiterdiak hartu bihar nun, begiratu det aurrena, ta 28 zirala eta junaiz altzan azkarrena. 20 minutos tarde jartzen du, ikasiko deturrena, gaurkoan ere berandu dator Aldirietako trena. Gaurkoan ere berandu dator Aldirietako trena. Eta bigarrena, guztiok indar egin dezagun gertuko trenaren alde. Guztiok indar egin dezagun gertuko trenaren alde. Beti berandu dabiltza eta ez ote degu hain grabe. Oiek dabiltza diruditela, lengo erloju zaharran pare. Bigarren aukera bat eman behar, ote diegu alare, guztiok indar egin dezagun, gertuko trenaren alde. Guztiok indar egin dezagun, gertuko trenaren alde. Etorri, boskatu taldeko eneko ontxalo. Hauxe lehenengo bertso botatzeko bukaera. Kalitatezko telebista alda gu kontsumitzen duguna. Kalitatezko telebista alda gu kontsumitzen duguna. Gure iteben basamortuan, berez bada nahiko duna. Kontsumitzeko zure ohiturak azterritza zu laguna. Gure kaxako tontakeriak ta teleberri urruna. Kalitatezko telebistalda guk kontsumitzen deguna. Eta bigarrena, guztiontzako hobea dugu telebista itzaltzea. Guztiontzako hobea dugu telebista itzaltzea.
Sutan jartzean probatzen denez, nolakoa den heltzea. Azken urtetan azterketa bat, kanal batetik bestea. Bertso saiota etor zaitezte, ta kaja tontokin zea, guztiontzako hobea dugu, telebista itzaltzea. Eta saioa amaitzeko taldeka gaia emanda puntutan jarriko ditugu bertsolariak. Hortarako gerturatu bozkatu taldea. Mendizaleak zarete. Zinema aretoan Alex Txikonen azken dokumentala ikustetik atera berri zarete. Oraintxe hartu duzu erabakia. Himalaiara espedizio egin behar duzue. Kontaizki duzue zuen asmoak, antolamendua. Mendizaleak Himalaiara espedizio bat antolatzen. Sei mila metrotatik gora lehen testa. Ara joateko ondo beharko da presta. Himalaia ez dugu inolako festa. Pentsairua alegiar goaz eberesta. Are algoaz gure behatzak galtzera. Egia esan nahiago aparta aukera. Iristen geranean mendien atera. Gero tontoi behatzau nik ezin atera. Eskegu nola ezin, geran egon etxen. Ezin delako bizi abenturaik ezen. Gusaiatuko gera ara punta heltzen. Zaila ez da Juanito, heldu baldin bazen. Aditu kontuekin hasi eta zera. Gaur suertatu zaigu goi kriston aukera. Behin aurrera eginda, ezin ba atzera. Raian herrik balda Katmandu aldera. Baino gero itzuli behar alegira. Itzultzea erreza izaten da tira. Puntako argazkiak nolako diz dira. Jo 7.000 metro asko dira. Baina metro hoietan bihotza betetan. Dena ikusiko da, ezin bertan neka. Mendikan eukiko zun kopeta erreta. Norki izan nahi ote du, baan gure xerpa. Ondo ezarri dugu, helburua meta. Objetibo honenak hauk dira tarteka.
izango degu ondo moldatzeko beta. Hartu ditzagun krampoi eta pioleta. Behingagoa zen irurok gu hobenak gera. Bai hori horrela da gure arabera. Joan egingo gera agian etxera. Baino Everestori nun geratzen da. Everesez baitegu hain mendimakala. Errezatu dezagun ala akbar ala. Gukin akaso datoz beltza ta xabala. Mendiak gukin ondo jokatu dezala. Etorri oain aiztondo. Lau lagun italiar. Erasmusen ezagututako lagun euskaldun batzu bisitatzera etorri zarete Euskal Herrira. Hernaniko sagardotegi batera eraman zaituztete. Larun bat eguardia da, sagardotegia goraino betea dago. Ze ikus daiteke. Lau italiar, larun bat eguardi batez, Hernaniko sagardotegi batean. Hau da jende raroa, kauen la puñeta, kauen la puñeta. Kupelondua dago ziero beteta. Ardo pixkat hobeto sartzen da tarteka. Bakailau tortillan anunda errezeta. Baldera egin behar det hirugarren buelta. Baldera egin behar det hirugarren buelta. Tortilla ingabia baino, obedegu pizza, obedegu pizza. Zu jarrera horrekin enbalde zabiltza. Ni kupelan onduan ein bihar det pixam. Ona ez alda helduko Zipristinan printza. Bakoitza lau dadila, Hernania bekisa. Bakoitza lau dadila, Hernania bekisa. Questo mi piace molto, baina hobe lasagna, baina hobe lasagna. Honek italianoz nik euskera zaina. Ara hor bi bertxotan lizasota egaina. Jarrera oiligatzeko, jarrera apaina. Gero parrandaearra egingo deu baina, gero parrandaearra egingo deu baina. Kupel oerdiaean talare earrik, talare earrik. Atxalde baterako zoaz ikiarri. Honen ondorenian ez da trao beharrik. Hiru trago edan da oain pixalarrik. Torre okerrak ez daude Italin bakarrik. Torre okerrak ez daude Italin bakarrik. Gero ta xixik ez da horixe da pena, horixe da pena. Hemendik ateratzen saiau bihar aurrena.
Gero gu arrastaka Hernanin barrena, Hanka luzenak ere eiten du errena. Baita berandu dator aldiriko trena, baita berandu dator aldiriko trena. Orain jarri omen dute Hernanin uberra, Hernanin uberra. horrela mugitzeko joeze plazerra, Italia bueltatzeko sistema ederra. Nik naio trena hartuta aztu txoferra. Mobila ateratzeko ninago alperra, mobila ateratzeko ninago alperra. eta euskaldun hauei etzaien tenditzen, Naiz belarri ernekin ni naizen aritzen. Mingain lodia etzaile hauian kabitzen. Hasi biharko dugu guk diru biltzen. orain bina txupito badegu askisen, orain bina txupito badegu askisen. Sardua txupituak atzetik kubata. Debaldeate atzia besteik ez da falta. Gora Euskal Herria hau hobena data. Earra joan zaigu gaurko larun bata. Europar botakuak baguaz botaka. Europar botakuak bagoaz botaka. Honen bestez, amaitu dira gaurko ariketa puntuagarriak. Txalo bat bertsolariei. Epaileek berandu baino lehen emango digute gaurko saioaren puntuazioa. Jakin, hasieran aipatuta bezala, finala martxoaren 27an Tolosan Alondegian izango dela. Txapelketaren jarraipena egiteko aritu zen sare soziala jarrai ditzakezue, edo bertsozale.eus webgunea bisitatu. Talde irabazlea eta beraz martxoaren 27an Behasti taldearen aurka finalean arituko dena 14 punturekin bozkatu. Gaur bukatu zaie herriartekoarekiko ibilbidea Aiztondo taldekoei. 13 puntu eskuratu dituzte. Nere partetik gehiagorik ez. Entzun ditzagun bertsolarien agurrak. Eskerrik asko denoi eta hurrengora arte. Datozela aurra kantatzera Aiztondo taldea. Naiz agurrean egin senyoraren bromak,
Latzak aditu ditu gaur ere amonak, ordezkatu nahi nitun Andreak ta gonak, deneta oitu behar du jende aurren dagonak, ta gai jartzaileari zinez zorionak, gaiak izan baitira motzak eta onak. Ahots berriak entzuteakin, gure bihotzak zenbat poz, estimatzen dan gazte jendean, bertso rima eta ahots, bejon zuei gaztiak, bertso solastiak, saio eharrak hauen sos, hola sagaztik ere alazion, gaztiak fuerte datoz. Hola sagaztik ere alazion, gaztiak fuerte datoz. Lehenengo elkarten pintxo batzukin, berotu degu sabela, eskerrik asko gaurkon alegi, Jose Harrera epela, ta zorionak atzeko hauei, Jose Nibela aitela. Eta gu okerxeo ibiligea naizta mantendu nibela, eskerrak ez den asko notatu resakakin natorrela. Beinta nahikua ezagutu det, alegiako parada. Zein izango ja ustekabian, txintxarriak burun danba. 13-14 puntuazioa, netzako tranpa izan da. Saio ederra egin dezute, hori da egilea ara. Beti barruan eramango det, saio aurreko merienda. Eta talde irabazlea eta beraz martxon 27 Tolosan Behastin kontra kantatuko duna, boskatu. Lehen esan deten zule, ardatz zaitu dala, zuretzat aritu naiz, merezi bezala, beraz hurrengorako jakintzazu ala. Behin gainditu ondoren, aiztondoren bala,
beraz urrengorako jakintzazu ala, martxon 27 Tolosan finala. Denek esaten zuten gaur zoazte kalera, baino etorri gera dena ematera. Azkenen sorpresare eman deuta zera, hauei irabazita nere arabera, txapeleako hautagai nagusiak gera. Aiztondorekin aritu gera, gaurko hontan parez pare, eta boskatu da irabazle, askorentzat nobedade. Alondegin finala, esan digute ala, zuek atento bazpare, ez ustekoak gertatzen dira, eta gertatzeke daude. Ez ustekoak gertatzen dira, eta gertatzeke daude.